nik uste dut praktikak direzela unibertsitatetik errealitatera salto egiteko zubi baten moduan. Eta azkenien nik uste dut praktika diela gradue erabat borobiltzeko azkenien aukeri edo, eta hori, azkenien teorikoki emon dugun dana praktikan jartzeko, eta lan mundu ezagutzeko, eta ez dakit, azkenien esperientziz irabazteko, bai, oso aukera. Eta praktikak emoten dutxo bai, askatasune edo zu konturatzea zer guztetan jatxun eta zer ez. Nondi ikusteko jatxun gero masterra egitea edo non guzteko jatxun egitea lan, orduen deskarte metodoa bai izan alda, praktikan. Bai, nik horrei lotute bai ikusten dut kasu honetan dekogu aukeria itxiko praktika, 6 kreditoko praktikak edo 12 kreditoko praktikak. Eta hor alduzu zein bai, horrei lotute leku ezberdinetan, tolanik ikusi alduzu zer guztetan datzun eta zer ez hor pentsa alduzu batzutan hau guztako azte, baina gero errealitate ikusi eta igual ez da zuk espero esan duena, baina beste bat esan duena espero justo hori esko gustatzen orduan. Bi praktika ezberdina elizetik egin ikuste hortan laguntzen da.